Bueno, urtero bezala, azkenen ez da lasterketa, da Travesi herrikoia, eta zirkuitoa azkenengo urtetan jarri deuna, eta ba, 33 bat kilometro izango dira, 1300 metroko desnibelakin, eta printzipio seguraldi honakin, eta bidek ere gora honen daude. Aurten aldaketaren bat ere izan da, ezta? Ba, azkenengo orduan aldaketa pare bat indikeu, asfalto zatik kendu eta mendibidea gehiago sartzeko eta toki arriskutsun bat edo ebitatzeko. Eta parte hartzeari begira, zenbatek parte hartu dute? Azkenean 1200 elkartu geha, dene 183 izan dira izena emandakok, eta zifra politia kontuten hartuta zubi baten gaudela. Antolakuntzan aldetik, guztua gehatu zaten? Bai, oraingoz dena ondo dijoa, azkenengo momentuko arazo batzuk izan ditu, baina jungean nola dela konpontzen eta badirudi dena ondo dijoala. Ibilbide oso polite urteroko berdine, eta giroare laundu du, eta oso ondo, oso buelta polite egin dugu. Aurten alare ibilbidea pixkat aldatu du ez, irutu zaizu? Gutxi aldatu da, Ni uste hor aseran indan tramo txiki poli bat gainez, eta urtero nantzekoa. Ni esango nuke aurten gainez politego. Zuek hiruko taldetxo bat iritsi zaten hemen lehenengok, hau ez da lasterketa bat, baina ez dakit zuek denboitea ateatzen zaten, o ze asmokin ateatzen zaten? Ez, azkenen pixka behotze egea, baina, geho tarteka etxoin egite egea, eta hirurok etorri alkarrekin, da, ondo, buelta politzen dugu, da, guzta. Giroke laundu dizu. Bai, giroa zoragarria. Ondo, berotu bat hartze etorri geha, eta asteako 300 juntatu geha, eta ja tope beraino egatu arte. Ondo, egualdi honakin, disfrutatu dugu. Bai, oso ondo, oso zirkuito politia, eta hasieratik oso fuerte hasi geha, eta gustora buka dugu. Bai. Hau ez da lasterketa bat, baina zuek ez dakit denboitea ateatzen zaten, oso helburukin ateatzen zaten. Helburua berotu bat hartzea, gorputzea astindu bat eman, da geho bain guztu bat laun arten, azkenen bakigu ez dela lasterketa, baina ja benko txaparetik entzeanen, ez da irabaztea da, gorputzea berotu bat eman, da guztu agatzea. Ibilbidea ze irutu zaizu? Nik ez nuen ezautzen, lehenengo aldi etortzen naizela, eta asko gustatu zait, kilometrajeare ondo, oso ondo organizatuta eta kruzetan da jende asko, eta oso gustora egia esan. Ez autzen nun, alare beste urtetatik aldatu? Ez, egia esan, mendibatroi egiten nabil, azkenengo 7 urtetan beti tokatu zait unontan mendibatroi bat. Aurten aste hontan deskanso geneukan ez etorri naiz, dagoen dela 7 urtetik rekordio asko aldatu bat, eta politia eta honek esan duna. Ondo markauta, ez inungo momentuan dude geuki, eta oain hemen harki gaude, janda egaten. Eta gaina etxea urdai azpiko batekin jute bat egandiko. Bai, ez da iz, generalen etzate gauzak egola tokatzen, baina, bagi esan, sorpresa, bai, oso guztua.